Arratsaldeon ordun. Lehenik eta behin, ba, eskarrik asko Katerinari, gonbidatu nindulako hona etortzea. Eta, bueno, esango dezu, ni zertara etorri nahi zona, ba, nik ere nekien oso ondo, ordun. Ba, aurrena, olako konfesio txiki bat izan nuen beraekin, nik esan nio, nik Europari buruz, ba, ez dakit ez asko, edo dakidana, ez dakit dan zueri interesatzen zaizuena. Eta orduan esan nio, nik gutxi gora bera, ba, hau esango dut, eh? Bigarrenik enago soitua, ba, enpresarialez eta zuzenbide ikasten duzuen on aurrean hitz egiten. Ba, gehiago hitz egiten dudanean, ba, hitz egiten dut, bo, ba, bueno, ba, lanbidez, ba, irakaskuntzaz ere bai, baina baita ere, ba, literaturaz ere. Orduan, ba, bueno, nik espero dut, ba, bueno, zuen kode zibilak eta zigor kodeak eta hoien aldean, ba, nire hitzak, ba, xamurragoak edo behintzat ez izatea hain zamatxuak. Ordan pixkanik zertaz edo itzein baduna aurrena ba pixka zuzendu ingo dut Xavier nahiago noke nire liburuak ingelesera ta frantsesera ta bidanetara itzuliak izan balira poema asko bai itzuliak izan dira hizkuntza hoietara baina ez nire liburuak eta nahiago noke euskeraz ezagutuko banin dute ba horietara itzulia izateko aina ere beraz ba bueno, gure itzalak ba daukana. Beraz, eskarrik asko, ni ezagutu gabe etorri zareten guztioi. Espero dut zuen kredituak mereziko duela. Bueno, orduan, nire helburua da pixkat, bueno, ba, euskal idazle gixara, bueno, ba, dauzkadan bizipen batzuk eta idea batzuk zuei azaltzea. Lehenik eta behin, euskal idazlea hizkuntzak bereizten du, ba, beste ez da selekzio bat futbolekoa bezala edo baizik eta idazle bat bere hizkuntzak bereizten du. Tani euskal idazlea naiz, euskeraz idaztea erabaki nolako. Eta erderaz ere idaztea erabaki nezake, baina euskeraz idaztea erabaki non. Euskalduna naiz, baina euskeraz idaztea erabaki non. Eta gure garaian ba hori etzan hain erresa izan, ez nahi dut ni ba gazteleraz ikasitako ikaslea naiz, 18 urtera bitarte, eta gero baia bai, ba, euskeraz ikasi noen, baina gazteleraz ikasitako naiz. Orduan, euskera niretzako da, nire oinarrizko bueno, lanabesa, idazle naizen aldetik, eta uste dut, ba, munduko idazle guztiekin bat egingo dutela horretan, hau da, ba, idazlea gara, behar bada, hizkuntzarekin, ba, olako lotura berezi bat dugun pertsonak, ezta? Bertsolariak ere bai Euskal Herrian, eta beste batzuk ere izaten dira. Uste dut, ba, irakasleak, psikologoak, psikiatrak, ere edukitzen dutela harreman indartxu bat. Bakarrik gugea behar bada xumenak eta diru gutxien ateratzen dugunak, baina hizkuntzarekin daukagu ba, indarra handi bat. Eta aldortatik, banetzako euskera erabiltzearena, bueno, euskerarekiko motivazioak, ba, neri, euskerak, ematen dit nire iritzian, ba, beste hizkuntza batzuk ematen ez didaten zerbait. Pentsatzen dut, gazteleraz idazten dutenek, frantsesez idazten dutenek, ba, holaxe sentituko dutela, baina nik ere bai euskeraz. Eta nik, Oteizak esaten zuen bezala, ba, pentsatzen dut, ba, jo, orain dela, nire aurreko 80. amonak, ez dakit artean gazta izango zanala, ez? Ba, nola pentsatzen zuen? Ba, nik nire hizkuntzaren bidez hortara iristeko bidea badaukat. Eta hori, ba, idatziko bano, behar bada beste hizkuntza batzutan, ba, jakin beharko nintzuzke, erdibideko beste hizkuntza batzuk gehiago jakin beharko nintzuzke. Ba, gazteleraz, katalanez, ba, igual latinaren erreflejo gehiago kiko beharko nuke. Baina nik euskeraz, ba, bueno, ba, ezagutzen dut jende asko, ba, euskerarekin amez egiten duena. Ta. Badaki zer dan zu, badaki zer dan harri, eta badaki zer dan sukarri, eta gero igual, deskuidatu ingo da, edo ez, baina badaukagu ahalmen bat ba, atzera joteko. Eta hori iruditzen zait oso gauza importantea. Hizkuntzaren hautapena zergaitik izan da importantea? Bueno, ba, ez dakit lehen Xabierrek esan duen bezala, ni zaldibitarra naiz, zaldibi herri txiki bada, nire famili korrientea bezin zoragarria izango da, baina herritar langile xume batzugea, eta uste dut hizkuntza bat hautatzea badela baita ere, ba, gaurko gizarte moderno eta postmodernoan
ba oso arrotza egiten den gauza bat, ez? Ta da, ba norbere jatorriak ba errespetatzeko aukera bat, eh? Neri kurioso egin zait, igual herri txiki batekoa naizelako edo, baina batzutan hirieta ta joten naizenean, ba jendeak ze gaizki hitz egiten duen, ba hainbat ofiziori buruz, ba hartzaileak, baserritarrak, arrantzaleak, kamareroak, ba die ez dakit, pixkat klasista, eh? Ta behar bada, neri behintzat, nik uste dut, ba hizkuntz bat hautatu izana eta hizkuntzarekin gure ahozkotasuna hautatu izanak, ba eman didala olako errespeto bat, ba gu bezalako jendearekiko. Orduan, bueno, aldertatik esan nahi dut, ba hizkuntza eta euskera hautatzeagatik, ba bueno, gustu nagola, privilegiatua sentitzen naizela, eh? Bestalde batetik, nik uste dut, eta hori ez dela euskararena edo beste gauza batena, ba idazleak sentitzen gehala baita ere privilegiatu hizkuntzarekiko daukagun harremanean, zeren eta hizkuntzarik elitzateke existituko mundua sortua balego. Txikitatik esan digute, jainkoak mundua zazpiunetan sortu zuela, eta jo, arrezkoa, uste duelgan dagoela, zati, parragarretea zitzaion inventua. Bueno, parragarri ere ez, baina, bueno, bintzat, ez oso orekatua. Mundua sortua balego, alda ezina balitz, ba, pertsonak ez genduke, hizkuntzari beharko. Beraz, hizkuntza existitzen da, mundua sortu daitekelako. Orduan, aurrena, ba, badia, badago jendea, amaz egiten duena musikaren bidez, beste batzuk, amaz egiten dute irudien bidez, jo, ba, Dali batek, edo Bach batek, ba, beste amaz egiteko modu bat zeukaten, guk amaz egiten dugu hizkuntzarekin. Eta hizkuntzarekin, ez dugu bakarrik gauza batzutan erreproduzitzen, baizik eta sortu egiten dugu. Neri ez dakit egia izango den, ala gezurra izango baina esaten dute euskera dela eskuera. Nioen nago esku bakar, hau hemen ezkerran dudala, euskera dela eskuera. Pertsonan mugak, uste dut gaurko ponentzia da munduaren mugak, ez? Pertsonaren mugak haue dira. Horra bakarrik iritsi gaitezke eta, bueno, pixka dola. Horra bakarrik. Ume txiki ganean, eskuekin eskuratzen dugu. Erakusten dugu, markatzen dugu. Baina hemendik kanpora dagoena esateko, amesteko, kontra egiteko hizkuntza behar dugu. Ordan hori, ez da gu euskaldunak gelako bakarrik, da gauza bat behar beharrezkoa. Ordan nik uste dut, nolabait esateko, ba hizkuntzari buruzko hausnarketa dela, ba mundualdi bat aldatzeko apustu bat ere. Zentzu hortan uste dut, ba idazle izatea, ba privilegio badala, naiz eta gero ez daukagun privilegiatu izateko adina irakorle askotan, eh? Baina, nik uste dut importantea dela. Bueno, ba, hori da, pixkat idazle baten lanabesa, bere hizkuntza, nerea euskera. Erderaz ere idazten den, noski, ba, tokatzen zaigu, erderaz ere idaztea, baina espresatzeko, adierazteko, ames egiteko, kontra egiteko, ba, nik euskeraz egiten dut. Eta, bueno. Eta gero gure ideiak, gure amesak, nundi sortzen dira? Sortzen dira ezerezetik, ez nilo, apaizik eta esaten zuten bezala, ezerezetik sortzen dira ideiak, ez? Ideia horiek jaso egiten ditugu batzuetatik eta bestetatik. Eta, bueno, banik, nola hemen Katerinak esan zidan, Europari buruz hitz egin behar nuela, ba, esan nuen jo, egin behar dut, hola, errepaso txiki bat, ne, ba, ze idazle interesatu izan zaizkidan, da, eh? Eta hor dun, ba, bueno, ba, euskaldunaz gain, eta euskaldun asko eta interesgarriz gain, hasi nintzen egiten da, jo, esaten, bueno, ba, ekialetik hasi eta, ba, Dostoievski, bueno, elitzateke Europar batasunean, nengo, Akhmatova, Txetaieva, ez dakit, bua, beharki, honea xego, Kafka, Bernard, Hess, Thomas Mann, beharki, Italian, ez dakit, ba, Eugenio Montale, Pavese, Grecian, Kavafis, Seferis, Portugalen, bueno, pillo bat, pillo bat. Oain, gu txikitan, bueno, jartzen gintuzten, beti Espainiako mapa mutu egiten eta Europako ora ez ginen iritsi, baina gaur egun jarri barko egin ditu idazle horiek Europan nun egongo lirateke, ba ez dakit. Ni badakidana da, Europar batasuna existitu baino lehen, ba, euskaldunak
ba, Europan gendela baita ere. Europan, hemen, baixa, hause, hause, Europan gaude. Orduan, baia da, ba, pentsatzeko, sortzeko, ez dala nahikoa askotan gure aurrekoetatik datorkiguna, ez dala beti nahikoa ahozko hizkuntza, baizik eta behar beharrezkoa dela baita ere, ba, beste kultura batzuetatik datorren, ba, bueno, ba, haize bat, ez? Eta maila hortan, ba, lehen esan dut pixkat, ba, hizkuntza erabiltzen dugulako, eta bat abeste, ba, privilegiatu xamarra sentitzen naizela batzutan, ez? Bueno, gaur oso positiba nago, ez? Ia bine ez esaten privilegio, baina gaur atera zaitiz hori eta privilegiatu xamar, baina, bueno, nola baita esateko, ondo sentitzen naizela, ez? Euskeraz idazten eta bar. Eta gero, ba, badago beste gauza bat ze genero aukeratzen den, ez? Bueno, ba, ni gaztean itzenen eta euskal literatura orduntxe indarrean eta argitaletxeak sortzen da eta beste, bueno, ba, poeta ginen eta poesia eta ia, ba, pixka gaiago zekitenak esaten zuten, jo, poesia idatzi behar duzu, hoi da, ba, hirugarren mundukoen generoa da, eta hemen idatzi behar da, ipuia, idatzi behar da, novela, idatzi behar da, beti beste zerbait idatzi behar da, ez? Eta hortan ere, ba, iritsi naiz, ba, konbentzimentu batera, ez? Eta uste dut, gaur egungo gure Euskal Herriko egoeran ere, ba, importantea dela, ez? Gauzarik latzenak eta gordinenak kontatzen oso zaila dira. Nik, ba, zorionez, ez daukat hainbesteko esperientziarik, baina, bueno, ba, mundu osoan, ba, estarmenio zelaietan egon direnak, Hiroshimatik atera dienak, kartzelatan egon dienak, gauza, Europan bertan, lehenengo mundu gerra edo bigarren mundu gerra gertatu zenean, jo, ba, espresionismoa sortu zen. Eta ia inork ez zuen kontatzen, ze gertatzen zen. Solferinoko kantuak ere, egin zituenean Elizaldek, kantatzen zituen Solferinoko gerrako gauza baino, oso gauza gutxi kontatzen da publikoki. Ez? Orduan, ba, bueno, egia esateko historian zehar iruditzen zabeita ere igual, ba, errelatoa, kon narrazioa, esaten zaigun bezala, izan dela, ba, bueno, ba, dirudunek eta zer irabazia zutenak jarri duten genero bat. Ba, mioziden kantua adibidez, edo beste asko, ba, dia, bueno, ba, errelatoak, itxiak, lehen aldian, hau hola gertatu zen. Eta bitarte guzti hortan, hau hola gertatu zen esplikatuz, ba, igual, ba, ez dala hartzen denbora, hau esan nahi nuke, esateko. Zeren, eta uste kontatzea gauzak zaila dela, baina esatea gauzak, esatea enago lasai, enago eroso, nola baita esateko beste genero tipo bada, hor dare, ba, poesia bezala, segura asko igual ez dezu, poesia asko irakurriko, lege gintza eta zuzenbide administratiboa eta horiek irakurtzen, baina, bueno, ba, poesia da beste modu bat. Beste modu bat idaztekoa eta gauzak esatekoa. Esango nuke baita ere, azkeneko, bueno, ba, behar bada, ba, Europan ere bi mundu gerra pasatu direlako, ez dakit zergaitik, baina azkeneko narrazio gintzak ere beste evoluzio bat hartu duela eta kontatzetik esatera pasatu dela baita ere neurri batean. Eta, bueno, ba, gutxi gura bera, ba, nik uste dut, ba, gauza horiek direla, nik nahi interesatzen zaizkidanak, ez? Eta guzti horretan, ba, oso importantea dela pentsatzea nondik idazten dugun. Nik oso garbi dauket, idazten dudala, ni bizi naizen tokitik, eta bizian tokia, munduko bizian tokia dela, munduko toki onena eta txarrena, baina hementxe jaio gea, ez da hobea, eta ez da okarragoa, baina hementxe jaio gea. Eta guri pasatzen zaiguna da, Pariseko ez dakiz zauzotan pasatzen dena bezin importantea. Eta maila hortan, ba, bueno, ba, nik uste dut, tokatu zaigula, ba, jende askorekin bizitzea, euskaldun askorekin bizitzea, euskaldun ez diren askorekin bizitzea, mundue oso diferentea da, gu txiki ginenetik onea, eta hori momentu bere da oso importantea. Orduan, ba, momentu ondako gauzak esateko aukera ematen du hizkuntzak, ematen du idazteak, eta igual segura asko pertsonarentzako gauza interesgarrienetako bada bere biziaren, osea, bere nortasuna, ba, asko dela sinistea. Baten nortasuna bakarra denean,
ba oso nekagarria da gara, izpiloaren aurrean beti irudi beraren keinez, orduan, ba nik uste, ba idazteak permititzen digula, ba beste modu batzutara, pentsatzea, esatea, eta beste batzuen tokian jartzea, eta bueno, uste, ordu erdia, iritsik ingo nola, ez, edo, ia, ia, ez, bueno, zu isixirik ontzea, orduan esan nahi du, ba, bueno, ba, aholkirik ez tomo bitu, orduan, ba, bueno, ba, ez dakit, ba, hemen dik aurrea, nik gutxi gura bera honekin sarrera bat emango nioke esan nahi nuenari, ez dakit. Igual ez dezue, pentsatuko dezue, Europari buruz ez dezuela ezer ikasi, baina Europa, ba, kilometro zero hemen txedago, eta minuto zero hemen txedago, orduan, ba, aurretik ere badago, eta, baina ariketa bat proposatuko dizuet. Eta ez dakit oso ondo nola egin. Baina proposatuko nizueke, bueno, zuetako batzuk etorriko zineten oinez, beste batzuk autoan, bizikeltan, bueno, onea sartu baino lehen edo hemen bertan ikusi, entzun, usaindu, erreparatu dituzuen hiru objekturi begirat. Hiru objektu hartzea buruan. Objektu, ideia edo gauza, oza, ez du izan behar ukigarria. Hiru zakit gauza zerbaiti buruz. Hoxe da. Hiru bilatu hartu zuzue, Eta gaina esango nuke burura etortzen zaizkizuen aurreneko hiru gauzak. Ez batzate akordatzen etorri zeatenean ikusi dezuena, ba pentsatu, ba hemen dauden hiru edo hiru gauza edo hiru konturi buruz. Hola, ariketa, ez? Bueno, ariketa hola dala badakit, baina hain nola inberdan, Bueno, ba uste paperak eta badozkazuela. Hiru hitz, bai? Hiru hitz pentsatu. Bueno, uste dut talde neitzen ezatela. Bueno, asmoa zan bakuitzek bere hiru hitz hartu eta aber gero elkarrekin jartzen zinuzten, Baina, bueno, igual. Ez dugu ipui bat asmoko,
A ver. A ver. Bueno. Esta kite, ariketa aterako dan, nahi, da, nahi nuen bezala, baina ni seguro asko eramango dut nahi nuen tokira. Eh? Orduan, ba, bueno, ba, batzutan, ba, ariketak eta jolas guztiak faltsua dira, ez da? Zatio, batek esaten do, zenbat balio do hartoak, eta gero esaten dizue, ba, petrolea bat, barriak hainbeste egiten du. Ba, uste dut, holaxe gertatu hartzei dara. Normalean hau, idazle eskolako eskoletan egiten dudanean, oso noteratzen zait, baina, mm. Bueno, orduan, nire burue diskulpatzeko, kontatu behar dizuet, pasaizo bat. Eh? Edmond Jabez da idazle, idazle judutar bat, bueno, da egipziarra, baina Frantzian bizidana, ez da judutar ortodoxoa, edo gaur egun ba, judutarrak eta palestinoak eta hor zea badaukagu, baina bueno, da idazle judutar bat, eta frantsesez idazten du, eta frantsesez idazten duenean, ba, ematen du ari dela denbora guztian frantses hizkuntzaren arima harrapatzen, ez? Eman dezagun berarentzako mon eta nom, ez dakit, zuek genienak ingelesa ikasiko zenuten, baina gubezerako batzuk frantsesa ikasten zuten abere garaian, ba, mon da nere eta nom da izena. Ta atzera kajarri ezkeo, eta gauza berdina, ez da? Euskaraz izena eta izana bezala jokua. Orduan, kontatzen du historia bat, eta historia hartan, ba, ikasle bat juten da rabino batena. Ta rabinoari galdetzen dio, rabino, eta hau zergaitik gertatzen da. Eta besteak erantzuten dio, ba, ez dakit, etorri zaiz bihar. Ta, bihar juten da eta galdetzen dio, eta hau nola da? Eta rabinoak galdetzen dio, ba, ez dakit, etorri zaiz bihar. Ta, bueno, egin dizkio, ba, dekline bidaren galdera guztia, noiz, nola, nondik, eta beti esaten dio. Ez dakit, etorri zaiz bihar, eta pasatu ditu, igual, ba, hogeien bat eskola, edo hogeita hamar eskola, eta ia, ba, hogeita hamargarrenerako ondo pentsatuta joten da, eta esan bar, esaten dio, gaur eman bar deniko ni, nire lezioa. Eta esaten dio, rabino jauna, ze aldea dago ikasle eta irakasle baten artean? Eta orduan, irakasleak ematen dio bere lehen ikasgaia. Eta esaten dio, galderen ordenean. Galderen ordenean. Ez dago erantzunetan, ez? Galderen ordenean. Bueno, hori da, ematen dion ikasgai bakarra rabinoarrek ba, ikasleari, ez? Bueno, niri ere, ba, berdin gerratu zait, ez dakit oso ondo ariketak zertara eramango naun, ez? Orduan, aber ondo zuen hitzen ordenak balio didan zerbait egiteko. Orduan, lehen esan dizuet, ba, hitz bat, bakoitzak hartzeko hiru hitz, eta gero taldean jartzeko. Talde bakoitzean, badago hitzen bat errepikatu dena? A ber, adibidez. Hola, hasiko gea atzeko ilaratik hasiko gea. Atzeko neska morena horiek eta. A ber, zuek, badauka zu hitzen bat errepikatu dena? Otsoa? Ah, usoa. Usoa. Usoa, usoren bat ikusi duzue edo egaztiren bat ikusi duzue? Lurrean. Lurrean. Beste hitzen bat, zuen beste hilaran, zer errepikatu da? Beste hitzen bat errepikatu da? Ba, urrengoan, bai. Beroa. Beroa. Bai? Literatura. Zuen taldean? Ez da ditzik, mututasuna? Ez da ditzik errepikatu, inkomunikazioa? Zuenean, errepikatu da hitzen bat? Itxasua. Atzekoetan? Atzekoetan, zubia. Bueno,
igual en unos ondo explikatuko ariketa, eh? Baina uste dut ere balio didala, esan nahi nuena esateko. Bueno, a ver, esan nahi nuena. Usoa, beroa, literatura, itxasoa, eguzkia, txokolatea eta zubia. Bueno, berba da ez dizuet oso ondo planteatu ariketa, orduan batzuk indezue, ba, kanpotik honea zetoztela zeneuzkaten burutazioak edo ikusi dituzuen gauzak, usoa, ba, lurrera begira joaten dienak, itxasoa, urrutiko horizonteak edo usaina edo hartzen duzuen batzuk, eguzkia ere, jo, egualdi honekin sartu inbar da gero honea, eh? Itxindun beroa, itxindun egualdia hor kanpon, kas bat edanez, egon beharrean, eta honea, ba, kredituak eta txokolatea, jo, gaurreni iritsiko naiz gaueko 9etan kafe hartzea edo afaltzera edo, eh? Orduan, nolabait egin dugun eitz aportazioa izan da, ba bueno, egin dezuena, errepikatu dena izan da, bueno, ba momentu hortan sentitu dezuena. Baina problema hondina izaten da hitzak aukeratzerakoan beti hasten gela pentsatzen, bueno, hombre, hitz bat esateko, ez ningo ridikuloa, gauza importante bat esan behar dut. Oso importante bat. Hombre, usua ikusi donak, jo, igual, arren ziri eskapoka hola ingo zon, baina nola esango da uso zirine? Ba ez, bueno, zirine bat ikizu zer dan, ez? Bueno, hori nola esango dugu, zirine, kaka, aleia, hori ez dago oso ondo ikusi, eta inork ez da automobilik ikusi? Beasainen, gubi barkatu, Donostin, inork ez da automobilik ikusi? Gaur, honeako biden, adibidez. Edo esan bagendu hemen begiratzeko, hemen inok ez da aulkirik ikusi, ez du joe, ba, hotxa ateratzen don egiten, bueno. Orduan, segura asko hizkuntza diburuz eta beste diburuz izketan hasten garenean, ba, beti hasten geha pentsatzen zer da importantea. Eta orduan, pasatzen dugu bizia, gauza importante diburuz espresatzen, ideak ematen. Eta, karo, nola gauzoiek hain importantea diran, ba, gure bizia ez da importantea gertatzen. Berdin, ba, zuek zuzenbidea ikasten naizate, eta, karo, hainbeste pentsatzen eta hainbeste artikulo, xedapen, gehigarri, ez dakiz ze gai gauza egongo dien, ebazpen, epaiketa, bueno, hainbeste gauzen artean, nola jarriko zate pentsatzen, hau, niretzako justua da hemen egotea, hau egiten eta ez beste egiten, ez du denborarik ematen. Jakintzak, gure ustezko jakintzak, ez digu denborarik ematen egitaz importantea diren gauza askotarako. Ez? Orduan, pasatzen ditugu gutxi gora bera, 25 urte, gauza importanteak zer diren ikasten. Gero beste batzuk horiek ba, ondo daudela edo ez, aztertzen ez da. Eta, bueno, karri dizuet adibide bat, baina ena izatrebitzen pertsona horren izena ahoskatzea, zeren da, Neerlander derdarra zan eta ez dakite ahoskatzen da kopiatu ingoet, nahi ba ezo Wikipedian edo ikusiko dezu egero, zintzen. Anthony von Mengen, ez dakit nola izena zan. Eta igual zintzetatik etorri zaten hori. Gizon hau, 17. mendearen bukaeran jaio zen, etxe honean. Eta aita eta hiru aizpa, arreba, hil zitzaizkion, ba, 6 urte zezkenean, bere ama atzea ezkondu zen, eta berriz bere aita ordea hil zen, eta 14 urtekin, ba, ikastea jun beharrean bidali zuten Anberesera. Eta Anberesen jarri zuten portuan edo oialak saltzen. Umea zan artean, 12-13 urte zeuzkan.
Eta ba, portuko dendartan bazegon lente bat eta lente harrekin ikusten zitun oialak zenbat ari zeuzkan. Orduan, oialak ari asko balima zeuzkan, bazan garestigoa. Ba, ematen zuten, ba, ez dakit, a, toki batea. Oialak ari gutxiago balima zeuzken, ba, beste batera. Oso lan aspergarri izan. Ta mutiko, jo, aspertu intzan, ba, hori egiten, eta hasi izan lente hoiekin han zebiltzen moxorro guztiak aztertzen. Orduan jartzen zuen lente dalako hori, eta ba, jartzen zuen, eta gainen jartzen zuen tapan bat zerbait, ba, urrungo unean han egon zedi. Eta joten zuen lentekin da, ba, be, inok ikusten ez zituen moxorro, ba, beak ikusten zituen, eta baina tapatuta egiten zuen. Eta gizon hau, ba, mutil hau, ba, etzan joan unibertsitatera, etzekin latinez, eta ba, behaz izan lente horiek egiteko beste modu bat deskubritzen. Eta izan zen, ba, mikroskopiaren sortzaile aurrekari bat, ezta? Eta lortu zuen, ba, garai hartan, gauzak 250, 275 aldiz haundiago ikusten. Eta orduan hasi izan esaten, ba, eman dezagun, ba, gauzak ez zirela usteltzen berez. Gorputzak ez zirela ustelkorrak. Ai, bala. Baina, nola, Aristotelesek hau esaten zon, besteak hau esaten zon, besteak hau esaten zon. Ez ez, ba, ez dira ustelkorrak. Kontuatu nahi zela, ba, 14 urtekin hemen utzi nitun, zera, moxorro batzuk, 20 urtekin joan nahi zenen behiratzea, usteldu ez erela, ba, aire ikusitzaiela sartzen, ez da, ez dira ba ustelkorrak. Bueno, nola sinistu, ue bezalako gizon arlote bat, zatio, etzekin latinez, ba, gu, euskaldun batik esatea bezala, olako gauza bat, garai hartan, espaitzekin latinez. Eta bera ezagutu izan zen, ba, espermatozoidea deskubritu zuen aurrenekoa. Baina, garo, ostra, esan zazu. Hoi, ala, dala, eta sinistu koldi zuen. Eta protozoak, eta gauza asko. Eta zertzan egiten zuena, besten gandi bere izten zuena? Ba, egiten zuena da, begiratu bere mundua. Bai? Eta bitarte guzti hortan, eta hau ez da ipui bat, errealitatea da, ba, bitarte guzti hortan, ba, zientzia, zijon, aizan beti, oen dara 1000 urte, esaten zien gauzak esaten, bat eta beste. Orduan, bueno, ba, pixkat honekin, joku honekin, eta itzoiekin, ba, nik uste dut berriro, natorrela, esan behar dugun, esateko gaukadan gauza bat, etara. Nun bizi geha, nundik sortu geha, ba, hori da gure norabidea. Egia da, ba, aspaldi honetan, ba, eleanistasunaren aldeko, tani, eleanistasunaren alde nago noski, eleanistasunaren aldeko aldarrikapenak, eta bat, eta beste, egiten direla. Baina, zen mailatako eleanistuna geha? Posible da, eleanistun maila berbera bermatzea hiru edo lau hizkuntzatan? Nik uste, euskeraz eta erderaz, ondo moldatzen nahi zela, erderaz gazteleraz esan nahi dut. Frantsesez eta bondo irakurtzen dut, ingelesez eta irakurtzen dut, beste hizkuntzak irakurtzen ditut. Baina noski, nire pentsamentua, nire sormena, neure, neurezko hizkuntzan dago. Orduan, helenistasun aldarrikatzen dugunean, edo Europa aldarrikatzen dugunean, edo beste guzti hori aldarrikatzen dugunean, zertan ari gara hori aldarrikatzen? Ba, bat izan daiteke, uste dugulako, guri buruz, esan dan gauza importante guztiak ingelesez esan direla. Orduan, ingelesez esan diren gauza guztiak ulertu behar ditugu. Baina, nun daude guk geure buruaz esan ditugunak? Nun erregistratu dira guk geure buruaz esan ditugunak? Gure lana da guk geure buruaz hitz egitea. Orduan, honekin ez nabil, elainestasunaren kontra, kasi ezinezkoa da hizkuntza maila guztiak ba, bere bermatzea maila berean, ez? Orduan ikuste dut, ba, askotan Europari ere eskatzen zaiola ematea, eta gu jasotzailea bagina bezala. Baina gu geha sortzaileak. Bakoitza da bere moxorroen sortzailea. Eta nik ez da, pixkate horrekin lotu nahi dut, ba, gai hauetako bat, uste dut, egin behar duguna dela, geurea egin. Eta ez beti egon ba, gauza importanteak beste batzuk esan zai. Eta ni seguro nago gaur ez dizudela oso gauza importanterik esan, ordan asko estimatzen dizuet,
etorri izana eta ariketa txatxu hauek egitea. Ordun, zuek egindako galderei erantzuteko gai balima naiz, ba erantzungo dizuet, eh? Baina ez dakit gai izango naizen, eh? Zeren ta ondio naiz hain Mari Maestra ona, eh? Bueno, ba ez dakit galderaiko, eh? Ba bai, eskerrik asko Tere, batez ere ba bueno, gure leioak ere edo gure arimaren ildoak irekitzeagatik. Nik uste askotan eta zuk aipatu dezun bezala, bueno, legelari asko dauden hemen eta batez ere ikasleok, baino gure pentsamoldea askotan oso itxita dago eta beti sortuta dago, ba bueno, legedi guzti hoiek gure moduan ulertzeko, Eta bueno, ba literaturazko mundua hitzen munduak nire ustez behintzat ba asko zirekiagoa da. Ez dakit ikuspuntu hori ere zabalduta dagoen ala ez, baina nik uste orain dala zuen txanda batez ere eta oraindik ere badaukagu 20-25 minutu bueno, batez ere galderak edo zehaztasunak lusatzeko kasu honetan Tereri. Beraz zurea da hitza. Bai, bueno, hori esan duzu azkenik hizkuntza ba muga bat izatea iritsi daitekeela eta euskera ba hizkuntza minoritario hoietako bada. Azkenik nola uste duzu gerturatu dezakegula gure hizkuntza eta gure kultura hain gutxi urriak izanik hitz egiten dagun pertsonak Europa bezalako entitate handi batetara? Bueno, behar bada hori esango non, baina mugena esan dudanean, batez ere esan nahi nuen, pertsonak gure gorputzagatik edo gure mugen gatik, muga gainditzeko daukagun baliapide importantenetako bat hizkuntza dela. Hizkuntza. Osa, horre esan nahi nuen, eskuekin, eskura ez dezakedana, ba, eska dezaket edo sortu dezaket hizkuntzarekin. Orduan, ba, bueno, ez dakit gutxi gean, hori da baitere askotan, claro, ni baitere filologia ikasi nuenean eta orduan, bueno, hemen dago Txillardegin emaztea, orduan soziolinguistika zen gauzarik importantena mundukoa eta, claro, beti zenbakiak egiten ari euskaldunek gutxi gea, asko gea, baina zuek egunean zenbat jendekin hitz egiten duzu eba? Nik ez dut uste egin gutxi gea, nik behar ditudan guztiak, badauzkat. Kuantitatiboki, bueno, ezke asko, baina azkenean dago ikuspegia, hau da, 20. mendean gaude eta hoien artek 17. mendean egiten zuena egiten dugu. Hoien artek 17. mendean erabili zuen frantsesa, Frantziako erresumak Espainiakoari omen Nafarroak enduziolako, ba frantsesez hori defenditzeko lege gizona zen. Eskribitu zuen latina euskaldunen eskubide historikoak munduari zabaltzeko. Eta eskribitu zuen euskeraz, amodiozko poesia eta atxotitza jaso zituenak. Bueno, latinez eskribitu zuen, ba, notizia baskon ura, eta euskaldunen eskubide, eta zeta izien, eta zuetako zematek letu du, ba, gutako euskaldun kultoetako zematek irakurri du, gure euskaldun hauek latinez idatzi zutena. Eta ez hori bezala, hombre, ez dut esango, baina zemat teologo eki ditugun Euskal Herrian, Nafarroan barrena, eta, bueno, Azpilikuetak, idatzi zuenean, erderaz, hobeto entenditu zedin, San Francisco Xabierren Osabak, Azpilikuetak, hobeto entenditu zedin, El Manual del Buen Confesor, bestseller izan zen. Idatzi zuen, zeinen hizkuntzan, ba, espainolez idatzi zuen, eta bai, oso importante izan zen, edizioa, eta gerora zema geratu da. Orduan, zergaitik da importantegoa idazten duguna beste hizkuntza batean gure hizkuntzan baino? Nik uste dut, importantzia dela norbere zentralidadea defenditzea. Ni noski, ba, asko gustatzen zait, beste hizkuntzatan dagoena, irakurtzea eta ulertzea, baina uste dut guk ere sortu behar degula Europa edo mundua. Orduan, Euskal Herrian hainbeste ingeniero dago, hainbeste, pilo bat, eta gizema baina asko dago. Eta selektibidade frogatan eta jende askok egin izaten ingenieritza.
Eta gero zima patente dago ba. Baldago euskal tren baten patentea, baldago euskal motozikleta baten patentea. Ba, bueno, gugea, generazioi. Orduan behar bada, pentsatu behar duguna da, guk zer egiten dugu, besteak itzul gaitzaten. Zeren eta bestela beti ari gea, bestek esan dutena itzultzen. Bere hizkuntza eta ni ez nago horren kontra, eh? Baina ni nahi dut jendeak ingelesa jakitea, euskal literaturari buruz, Estrasburgon idazteko, hitz egiteko. Baina ingelesa jakitea, euskeraz, Fagorrek ez zituelako jartzen, ba bere prospektoak euskeraz, ba ez dauka zentzurik. Ez dakit erantzuten dizudan, ala galdetu egiten dizudan, segur asko galdetu ingo dizut. Baina importantzia nik uste dut, ba, bueno, herri baten importantzia dela bere buruaz sinistea. Eta pertsona baten importantzia dela, esatea, bueno, ba, ni hemengo xa naiz, eta ni, ba, errezile gustatzen zaizkit, ondo daude goldenak ere, baina errezileak ere goxoa dira, ez dut zara, golden sagarri jandarrez deanik, por dios, baina errezileak ere gustatzen zaizkit. Ez dakit erantzun dizudan, eh? Ez dakit erantzun dizudan, ala galdetu, eh? Ez dakit zer ingo nuken. Adibide, zergatik hemen gauza importante batzueri ingelesez izena jartzen zaio. Hala ba? Por ejemplo, ba izan beharko litzake hemen hizkuntzan jarri eta Europara biali, eta haiek deituko luteke. Bai, ba, oain uste bask, aurrekoan irakorri nun, alzolako, beteluko ura edo ze jarri dute orain botella polit batzutan, eh? Inglesez jarri dute, ala ba? Igual Inglaterran salduko du, eh? Baina ni behintzat hemen irakurri non. Ba hori da komplejua, bera. Hori da, ba, danak dauzkagun komplejuak eta euskaldunak ba, gea munduko komplejatuenetako batzuk. Gero oso arro gare, errealakin eta olako gozakin kanpora begira, baina jendea komplejatu xamarra gea eta ez dugu apreziatzen ba, geok garena, ez? Bai. Ez azkenik, horren hildora, nire ustetan sartu nahi badegu, oza, nik ere horra pentsatzen dut gure gauzak, ba, guk adirazi behar ditugula eta gu izan behar gehala proaktiboak. Baina azkenik, inposatu bada inglesa, bueno, nahi dute hizkuntza orokorra izatea, eta guk sartu nahi badegu Europa bezalako merkatu handi batean, obligatzen ari aguri guk aldatzea, guk inglesez espresatzea, guk produktu hori saldu nahi badegu beste frontera batzutan, gu izatea inglesez jartzen duguna produktu horren izena. Orduan, osea, ulertzen dut esan ezuna, baina ez dut praktikan... Itzazu, errealista iruditzen. Hori da. Baina, bueno, milioika jende izaio errealista iruditu hori eta alare euskera jarraitzen du aurrera. Bueno, ordua, pixkat polimizatzeagatik igual baita ere, eh? Zer da errealista eta zer ez da errealista, ez? Nik lehen, ni ez nago ingeles ikastaren aurka, eta ingeles nahiago noke, hobetogo baneki ingelesa, eta beste hizkuntzak ere. Ni nago inolaz ere horren aurka. Oain, hizkuntz mailak, nik ikusten dut, nire buruagatik ikusten dut, eh? Hizkuntz maila. Nik hobetona pentsatzen dut nire hizkuntzan. Nire burue harinen adi jo, nire hizkuntzan. Pentsatzen dut, ez dara izango idazlan etzelako bakarrik. Pentsatzen dut, matematiko batek ere, euskaldun naturala balima da, ba, hobeto egingo dela, bere hizkuntzan. Inglesak ere, hobeto nahi dute, bere hizkuntzan. Hau da, inglesak ez dute inglesa erabiltzen munduko imperioaren adelako, bere hizkuntza delako. Orduan, gu egiten ari garen esfortzua, besten hizkuntza ikasten, da gure hizkuntzan ez pentsatu gabe pasatzen dugun denbora. Hor bazan Spencer izeneko idazle bat, eta esaten zuena, nik ez bat ere irakurtzen besteenik, denbora asko galtzen dut. Eta orduan, konklusio hortara iritsi izan, esan ez, bueno, ni asko aspertu naiz besteen gauzak irakurtzen. Eta esaten zuen, bueno, esaldia balima dira luzeak, nik ez daukat erantzuteko kapazitaderik. Iztegi ez palima dauket, ez daukat erantzuteko kapazitaderik. Bueno, ba, gu txikitatik hasten gea, ekiz denbora, eta ez nago horren kontra, erabiltzen beste hizkuntza baten pentsatzeko. Orduan, noiz geratzen zaigu gure hizkuntzan pentsatzeko denbora? Nun dago gure sormena?
Ez ez esaten txarra danik bada jendea, eleanitza dana, eta gizarte asko dira eleanitzak, eta euskaldunak eleanitza gara. Beste batzuk ez dira eleanitza, gu eleanitza gara. Baina sistema bezala zenbat denbora eskatzen zaio herritarrai beste hizkuntza bat ikasteko, eta zenbat denbora eskaintzen die herritarrek bere pentsamentua garatzeko. Hor dago ekuazioaren okerra. Hala ere jarraitu inbarko dugu, mundu honetan, ingelesez eta frantsesez eta abarrez izketan. Jarraitu inbarko dugu. Baina kontu eda zertarako dan. Dan importatzeko, bestek esan dutena gure gana ekartzeko, ala guk sortu duguna, kanpora bialtzeko. Eta nik uste guk inbar dugula, guk gurea ona sortu, eta bueno, ona balima da, etorriko dira, beste itzultzaile batzuk eta ikasiko dute euskeraz. Ona balima da, nire iritzian, nire iritzian. Simple xamarra esan da, Nortasunaz eta identitateaz aritu baiz. Eta guk euskaldunok badugu Europarekin gauza bat aman komunia. Europak identitate arazo bat dauka, eta euskaldunok ere bai. Gurea da minorizazioak eragindakoa, nazio minorizatu bat, hizkuntza minorizatu batek eragiten digun identitatea nortasun arazoa daukagu, baina haundia baldin baiz ere, eta Europako batasun haundia da, baina arazo latza dauka. Batasun ekonomikoa eta lortu duz, baina Europako estaduak nazioa dira aldi berean, eta nazioiek tradizio eta historia luze bat dute, eta identitate errotu bat daukate, eta tradizio haundi bat daukate, beren hizkuntza eta kulturan oso errotua. Orduan gertatzen da, ba, ez gerala Europa sentitzen. Ez gerala, eta uste dut ez gerala. Ez nahi dut ez dela gure kontua bakarrik, Europar ez sentitzea. Ez nahi dut oroar, ez dakitzen nor sentitzen den Europar, ez nahi dut behar bada Alemanian edo nazio hegemonikoiek, behar da frantzesak, barkatu, frantzesak ez dira Europar sentitzen, frantzesak oso nazionalista dira. Beraz, kontua da, gu badaukagula identitate arazo bat, minorizazio eragindakoa, baina makroerakunde bat sortzen da, estatuek sortutakoa da, baina estatu horiek ere gero identitate arazoa daukate, eta identitate europar bat sortzeko, eraikitzeko izugarriko arazoa daude. Alegia, botere etzaile falta, botere ekonomikoa etzaile falta, baina identitatearen mekanismoa badirudi ez direla bakarrik ekonomikoak eta merkatuarenak, zerbait gehiago ere badaela. Ezakit ulertzen didan. Bai, ulertzen didan, bai. Orduan esan dut, bi polotan gabiltza, esan dut guk izugu zer ikuserik zearekin, Europarekin. Europako batasuna hegemonia, indarra, boteria, eta zera da. Agintea besterik ez da. Eta gu gaude beste muturrean gaude, ezintasunean eta impotentzian, eta ala eta guztiz ere, badaukagu hor, aman komunien dut. Bueno, nik politikaz asko pentsatzen dute, baina Europari buruz, maila hortan ez dute asko pentsatu, orduan sentidu hortan horregatik galdetu nion Katerinari, aber nik hemen ze naukan, ez? Halaren ikuste dut, normalean, estaduek, eta ez direla arduratzen hiritarren identitateaz. Behar dituzte, edo ez zitzen dute hiritar estilo bat, edo beste, edo eta gero ba hori ez da ateratzen, nola? Hau da, hezkuntzak ba, doai handia dauzka, gauza askotarako, izugarrizko, sistema ona da, baina bueno, identitatea ba, bilakaera bat da, eta bilaketa bat. Eta horregatik esan delen ere, jolin, bani Virginia Woolf irakurtzen dut, eta Virginia Woolf ezagutzen dut, eta hori Europar batasuna baino lehenagokoa da, adibide bat jartzeagatik, ez? Orduan, nik ez dut uste Europan ez gaudenik, Europan gaude, merkatu honetan egongo espagaina ere, batasun honetan Espainiakin sartu espagaina ere, egongo ginateke Europan. Eta, bueno, ba, nik uste dut hiritar guztiak ba, badugula zer egina, ez? Oain, nezako Bruselas ez dakit mapan jarriko, mapa mutu hortan ez dakit ondo jarriko noken ere. Baina, bueno, seguru nago baita ere, ba, bueno, hemen gertuagoko gauza jartzen ditu dela. Orduan, identitate problema, ba, bueno, badago lotua ba, sistema batekin, sistema politiko batekin, sistema kultural batekin, eta emakume izan edo gizonezko izan ere, ez dakit, genero, kontu askokin, ez? Eta ez da gauza bat itxian ikuste dut, ez? Itxia da, lehen horregatik esan nahi nuen lehen, pixkat, igual beste sentidu batean, baina
errelato unibokoak eta narrazio unitarioak egiten direnean badirudi olakoa izan behar dela eta askotan eredu horrek jartzen gaitu, ah, banien ez olakoa. Orduan, horre sortzen digu identitate problema bat, ez? Bain, ez dakit, erantzun dizudan, ez dakit inori erantzungo dizudan, ez pentsain astia naizenik. Oso, ez dakitea oso adierazgarria den ala ez, baina adibidez, nik uste, nire ikuspegi oso personala da, baina Europar identi edo nortasun hori, aipatutakoa, agian ez daukagu oso sartuta eta onartuta Euskal Herrian zehar, baina adibide bezala, nik aipatuko nuke. Urrengo, eta badakit oso esaldi edo pensamolde politikoa da, baina urrengo igandea izango da, data bakarra, nun eta Euskaldun guztiak jungo gara danok batera bozkatzera. Oso gutxi jungo gara, pentsatzen dut, zenta abstentzio kopurua oso ondia izango dela, baina momentu bakarra nun eta Euskaldun guztiak danok batera jungo direla bozkatzera. Datu politiko bezala nik uste adierazgarria da. Eta bigarrenik, zuzenbide konstituzionalean adibidez, nortasunen irudi bat oso sendoa eta oso famatua historikoki, zein izan den, hain justu ere, txampona, ez? Moneda bera, kasu honetan, baita ere momentu honetan Euskaldun guztiok daukagu txampon berdina. Eta hori historikoki bada gauza oso gaur egongoa, esan nahi dut, ez da gauza zaharra, eta Europarren bidez izan dela. Agian datu oso politikoak dira, baina nik uste datu praktikoak bezala baliogarriak izango lirateke. Bai, nik esan nahiko nuke nire iritziz nahiko harrigarria dela askotan hizkuntzaren perspektibatik ikusita ikusten dugula Europa ezakit mailaren bestaldean edo askotan ezakit etxaia izango balitz hori batez ere hizkuntzaren aldetik azkenean Europan gehien bat frantsesa, ingelesa edota estatu indartsuenen hizkuntzak hitz egiten dira eta adibidez ez euskera bezalako hizkuntza minoritario bat eta nik ulertzen dut horrek askotan etxaiaren irudia sor dezakeela kulturaren, osea azkenean kulturaren kontrako amenaza bat izango balitz, ez? Bai, eta nik galdetzen dut ea posible balitz edo zuk behintzat ala ikusten duzun Europarekin bat egin eta bide beretik jutea. Azkenean, diferentzia potentzial horiek alde batera utzi eta ezakit, Europaren proiektua barneratu eta hori erabili kultura eta hizkuntza bultzatzeko baita ere. Instituzio interestatal honen barruan. Bueno, nik lehen esan dudan bezala, poesiaz, literaturaz eta zerbait badakit, baina Europar instituzioei buruz, ez naiz Europarren etxai sentitzen eta are gehiago oso Europar sentitzen ez. Eta horregatik lehen aipatu dut, niretzako Europar literaturak eta kulturak daukan garrantzia, ezta? Osea, ideia mailan eta sentipen mailan, segurazko, gertuago nago, adibidez, esango nuke, Marseillan bizidan baten gandik, edo Oslon bizidan baten gandik, igual gertuago nago, ez dakit, Cancunen bizidan baten gandik. Osea, badago, eta egonda, historikoki, o Elizaren bidez, edo, beste goza batzuen bidez, beste erakunde batzuen bidez, egonda Europa hartasun hori, ez? Nien nahi sentitzen Europaren kontra, baina nahi detena da, nahizena errespeta dezaten, eta nahizena da, eta garena errespetatzeko aurrena gu sentitu behar dugu gure indarra eta gure arrotasuna, ez? Ez, dezaten, inor baino behago genik, besten mailan. Horregatik nik ez dut etxai bezala ikusten, eta gero oportunidade politikoi buruz, nik, ez dakit, enez politika zitzegitza etorri, baina, eta ez dut gaina politika zitzegingo, baina, behin ez dut konfiantza hondirik euki estaduekin. Izatekotan abertzalea naiz. Baina, gero, estadu bat baleo, ez dakit. Igual anarkista bihurtuko nintzeke urrungo gunean.
Osea, bain ez dutuki konfiantza hondirik. Guai, inguruen dauzkagun estaduen ere solagunaena izenez, ba, bueno, ba hoxe. Ez dakit, ba, alesango dizuet, nik aurren, ni abertzalea naiz euskaldunen naizelako. Baina, abertzalea izan baino lehen euskaldunen nintzen. Hau da, bien artean nik euskalduntasuna errebindikatzen dut, ez? Eta Europak zer egin, baina eskori baita ere iruditzen oso galdera kuriosoa, igual sartzen nahi naizelako, ez? Baina Europak zer egin dezake gure alde edo guk, osea, a ber, bueno, ez dakit, legedi bat badago, legedi horren alde edo kontra, jarri zaitezke, baina norberak zer egin behar du bere ingurukoen alde, hoi da galdera, enetzako, eh? Oso ondo dago, eh? Europan, bai, baina norbeak beste, beste igual nahiz oso olako ximuga ontakoa, eh? Osa, Europa eta, igual, nik errebindikatzen dut gure espresioa pertsona bezala, ez? Libertade bat pertsonarena, eta netzako hizkuntza, hizkuntza bat hautatzeak, idaztea hautatzeak, ba, libertade hori aldarrikatzeko balio du. Eh? Ez esan de, horrekin ez esaten librea naizenik, eh? Baina libertade baten premia, eta, bueno, hori nik uste bilatu behar degula, ez? Eta bestek zer emango diguten, bueno, bueno, eskatzen badugu, igual zerbait, eskatzen zen, ez errez. Baina, ez da egit, oso ondo, erantzun gu dizu da, baina. Eta Europak gure alde egitegorik baduela uste duzu, edo? Bueno, oraingoz Europa da estaduen batzar bat. Europak ez du egingo gure alde, guk egin beharko dugu gure alde eta Europa jarri gure alde izatekotan. Baina ez datorreko Europa gure alde hauzin batean, ez dakit, hori ez dakit. Hori ja politikoek eta antolatzen du, eta ez da politika ez hitz egiteagatik, ez? Baina nik uste dut hemen hiritarrak espabilatu behar dugula. Eta gero, politikoak ere, ba, batzuk izango dira kapazagoak eta bestatzuk ez, eta alderdi batzuk hobeto goingo dute beste batzu baino, ez? Eta beren lana hori da, leia hori da, ez? Baina gure are da, ba, gure hiritartasuna defenditzea eta gure libertadeak defenditzea. Zakit. Ikusten dezu ez, zuzenbideko zatera galdera gorrak egin dizkezu. Oraindik ere badaude denborarik igual galderaren bat edo bi egiteko. Sortzen da, ala ez? Ni baneukan bai literaturari buruzko galdera txiki bat, edo gehiago hizkuntzari buruzko. Eta nik uste, bueno, oso deigarria edo atsegina iruditu zait zuren botatako ideia bat, ez? Nola baita esan dezu zure kasuan ba, erabaki zenuen, ez? Euskaraz idaztea, eta horrekin batera ba, euskaraz bizitzea, eta barbaino batez ere euskaraz idaztea. Eta hizkuntza niretzat ere da komunikazioa, ez? Eta nik uste guztiontzat komunikazioa, askotan, bueno, jendearekin egoteko, jendearekin elkarlantzeko, jendearekin, bueno, maitemintzeko ere, ez dakit. Askotan ez da edo gertatu leike alderantziz, ez? Esan nahi dut, hizkuntza aukeratzen zaitu. Bai, nik gaztelerazeko hitz egiten, da, tokatzen zaidan, bai, bai, bai. Ez euskaraz bezin umore honez, baina bai. Baina horregatik esaten dut. Zelako, ez beste gatik, pixka trabatu egiten zelako. Bueno, nik zuk esan duzun horri aukeratzeari buruz eta hango neskak bi galderen ditu nahi buruz. Ba, kontatu behar dizut pasaizo bat, ia pixka zartze denin zeta pasaiza kontatzen dut. Neo sabatek esan honen euskal filologia ikasi behar nola, esan zin. Euskerakin zaldi bitik aramaino iritsiko zea. Ba, ni pentsatzen ba, ni euskaldun ez da nik euskal filologia ikasi behar dut. Ze geho, bizi guztin jarri dut ikasten. Ta, ikasi non, da beti gehatu zizaten belarrein hori, ez? Eta hor dun, askotan jende, claro, igual nerea erraro izango da baina, jende asko esaten dugu, baina eske euskaraz jende gutxiko kulertzen dizu. O, nire poza, jakinuenean, Benedettiren liburuen tiradak, gazteleraz, 1500 neko tiradak ziela. Benedetti. Ta jolin, ba, niri pues, 800 da, 1000 tiradak egiten zizkidaten, ordu, niri zein portazat, 1000 horiek euskalduna balima dira, edo ez, ni 1000 irakurre, bueno, hain ez dakit, igual hain ez bat bakarrik egiko, baina, garai hartako tiradak zian 800, 1000, eta garai hartan Benedetti zuzkan 1500. Orduan, bada baitere bizitzaren aurreko jarrera bat, bain zuk nahi balima duzu, ba ez dakit,
rektora dutzako autoeskundeak euskeraz bakarrik egin da irabazi, ba igual ez dakozu ventaja kompetitibo hori. Alor horretan, baina alor horretan edukitzeak ez du esan nahi beste batzutan ez dezunik, ez? Eta netzako euskera edo hizkuntza ba da nortasun agiri bat eta ni naiz hasarratzen beste batzukin beste hizkuntza bat erabiltzagatik, baina ni nahiago eta euskeraz hitz egitea. Eta beste hizkuntza bat nirekin hitz egiten duenak ere nahiago berak beste hizkuntza bat hitz egitea, ez? Ba bio berdina gea. Bera nahiago du beste hizkuntza bat erabiltza eta ni nahiago eta euskeraz ba bio berdin. Baina hor ez dago, hor dagoia nortasuna eta dago baita ere aurre iritziak eta aurre iritzia da, ba bueno, ba euskaldunak amore eman bar dugula, tardea zitzen bar dugula, ez? Eta hizkuntzak aukeratzen gaitu, ba bai, nik uste dut baita, ba batzuetan hizkuntza batek ba ni aukeratu na baita ere euskera, ez dakit nola esan, ez? Ba neri eta sentidu hortan galdera importantea da, neri euskerak modu batean pentsatzen ere laguntzen dit. Ez dut esaten modu bakar hortan pentsatzen dudanik, baina bai, laguntzen dit modu jakin batean pentsatzen. Eta egitori galtu nahi zen edan. Estatu batuek lortu zuten batasun nazionala, estatu batuetan 50 estatu daude, baina badute sentimendu nazional bat. Europan ez dutena. Europan nazio bakoitzak, estatu bakoitzak bere sentimendu, bere identitate nazionala dauka. Eta hizkuntza dago tartean. Eta zuk hizkuntza baloratu duzu, gauza guztien gainetik. Eta hemen ere, Europaren arazoaren azpian, hizkuntza dago. Hizkuntza bakarra balego, naiz eta orain ingelesa inposatu nahi duten, baina oraindik ere lehen esan dudan bezala, hizkuntza nazionalak, frantsesa, alemana eta gainerakoak oso potentea dira. Eta inork ez du amore eman nahi. Eta inork ingelesa erabiltzen dute, ezin bestean gogoz kontra batez ere frantsesek. Baina hizkuntza bakarra balego, garai batean latina egon zen bezala Europan, Europak ez luke gaur daukan batasun arazori izango, alegia pertenentzia sentimendu horren arazorik izango, eta hik esan duen Europar sentitza izela, baina oroar hemen eta... Baina sentitzen ez Europar, emakume, euskaldune, gauza asko, eta nire identitatea ez da bakarrik euskaldune, hau da, gizonezko banitz igual beste modu batea pentsauko noke, eta igual zea errena banitz ere, bai, orduan, identitatearen barruan hizkuntza netzako oso importantea da, zatio da, identitatea eta da komunidadea. Baina ez maila personalen bakarrik, ik planteatu duen iretzat, maila personalean oso importantea dela. Baina maila kolektiboan ere oso importantea da. Eta estatu batuak da horren adibidea, eta Europare bai, Europaren zatik eta edo identitate arazo hori, nortasun arazo hori, hizkuntza bat ez edukitzeti dator, eta egunen batean behar bada, hemendik 100 urte, 200 urtea ingelesa jakingo duten mundu Europar guztiak, eta behar bada hori gaindituko da, eta espainola ez dain espainola izango, eta frantsesa ez dain frantsesa izango, eta sortuko da identitate Europar bat. Horretaz ez diat asko pentsau, baina latin izan nuan, imperio latin darra ere, eta desegin nuan, eta beste hizkuntza batzu sortu joan, ez orduan, etxekiat. Netzako hizkuntza, oza, kolektibidade baten zea da, ez da bakarrik nerea, oain. Arrazoi adeko, hain etxekiat, problemaik egongo litzeken, etzekiat. Bai, bueno, nik esan nahiko nuke, berak esan duenarekiko erabat ados natorrela, baina azkenean nire ustez pauso bat aurrera gojun behar gara. Nik ustez hizkuntza, bai, osea, denek hizkuntza bere hitz egingo bagenu Europan, ba, azkenean nortasun bakar batera iristea errezago izango litzateke. Baina azkenean hizkuntza identitate kultural baten ikurra da. Osa, azkenean da izebergaren punta izango baliz bezala hizkuntza. Eta estatu batuen adibidea aipatuta, estatu batuen nire ustez askoz errezagoa da. Estatu batuek ez dute oraindik 300 urte nazio bezala. Europako beste estatu asko kordea, ba, ia 1500 ezakiz ez, baino 1000 urte batzuk bai izango dituzte. Eta orduan ba nik uste dut horrek... Espainiak bai, ez bintzat? Espainiak ez, baino... Italiak ere ez, Frantziak ere ez, Alemaniak ere ez.
Bueno, Alemaniak ez, baino... Bosteun nola, eh? Asko jota. Alemaniak 200 ditu, baino Alemaniaz hitz egiten diren territu asko, askoetan duela 1000 urte hitz egiten da. Italian ez, eta Italia osatzen duten territu askotan, ba, italiera duela 1000 urtetik hitz egiten da. Euskera aspaldia gotik. Bai, hori esan nahi, eta azkenean, bai, hizkuntza tradizioan daitekeela, baina azkenean esan nahi dudana da hizkuntzaren atzean kultura bat dagoela, eta hori benetan izan daiteke ba nortasun bakarrara iristeko ba muga edo oztopo serio bat. Azkenean inork ez du bere kultura bere hizkuntza galdu nahi beste kultura edo hizkuntza ba komun edo bakarra batera iristeko, denek berea mantentu nahi dute, eta azkenean hori naturala iruditzen zait. Neri ere naturala iruditzen zait, eh? Ba, ez dakit, inor nahi luken dana hizkuntza berea itzitza, ez dakit. Hasierako mezua zan pixkat zaiatzea danon artean bukatzera injustu beratzitan, eta bueno, lortu dugu. Bete izan dugu helburua, nik uste nahiko aberatsa izan dela, batez ere bueno, Terek ekarritako gogoeta batzuk eta hausnarketa, eta oso ezberdina batez ere legelarien mundutik dauden guztioi, ba, beste batzuei ere bain, jakina, baina bueno, eskerteko genizueke ba, txalo bero bat, Tere Irastortzari.